batzuk egingo dizkizuegu. Kaixo, ni Paul naiz eta esperimentu hau lata mugikaria deitzen da. Lehenengo pausua globoa hiletik pasatzea da. Eta azken pasua lata mugitza da. Kaixo, gu Maria eta Ider gara, eta pomparen esperimentua egingo dizuegu. Behar da, fairi, ura, edalontzi bat, koilara eta pajitak. Lehenengo ura bota behar da edalontzian. Eta gero fairi. Orain fairi botako dugu. Eta goiararekin nahastuko dugu. Gero, pajita hartuko dugu, hemen sartuko dugu, eta putzak moduko. Kaixo, guk Eider eta Maria gara, eta gaur beste modu bat burbuilak egiteko erakutsiko dizuegu. Lehenengo ur botella huts bat behar da. Gero ura. Fairia. Probeta bat. Kuten bat. Goma bat eta toalla bat. Lehenengo pausua probeta, ura eta fairia hartzea da. Lehenengo ura probetan egun arte botatzen da. Gero beste egun fairi. Orain hau alde batetik uzten dugu. Eta botila hutsa kuterarekin hemendik mozten da eta horrela geratzen zaigu. Gero, goia hartzen dugu, jartzen dugu eta gomarekin izten dugu. Orain, xaboian sartzen dugu eta burbuilak ateratzen. Kaixo, nik Ibai naiz eta arrautza saltarinen esperimentua egingo dut. Behar dugu bote bat, ospina eta arrautza bat. Lehenengo gauza da arrautza botian jarri. Eta bigarrena ospina jarri arrautza estaltzen nahi. Eta jartzen diogu tapa. Pasatzen dira 48 ordu eta gelditzen da horrela. Eta salto egiten du.